orduan orain, zultzen gara aurkezpenera. Orduan hemen, bigarren pausua, aurreko biztaratzeetan egin alduguna da inpaktu kategoria desberdinetan, hau da, klima aldaketa, toxikotasunak, ekotoxizitateak eta bar, sailkapenak egin eta inpaktu horiek kuantifikatu unitate zehatzen bidez. Baina, erabiltzen dugun inpaktuak neurtzeko metodologian badaude beste bi pausu gehigarri eta dira normalizazioa eta ponderazioa. Orduan, bi pausu horietan egiten duguna da inpaktu kategoria bakoitzean inpaktua normalizatzen dugu, beste erreferentzia batekin konparatzen dugu, eta horrela, normalizatutako inpaktuak ditugu hainbat inpaktu kategoriatan, eta gero ponderazioa aplikatzen da, koefiziente bat normalizatutako inpaktu bakoitzari guztiak batu eta horrela adierazle sintetiko eta bakarra daukagu instalazio edo eskualde edo estatu edo probintzia edo dena delakoaren inpaktu osoa neurtzeko. Hori da, bigarren pausu batean egin duguna, horretarako metodologia hori nolabait araututa dago, da Europako Batasunak bultzatutako metodologia bat, eta hori aplikatu dugu, adierazle sintetiko horri WENFI izena jarri diogu, eta adibidez hemen ikusten dena da Euskal Herriko instalazio guztien sailkapena adierazle sintetiko horren arabera ordenatuta. Horretan ikusten da, lehenengo dala Petronor, bizkaiko findegia, eta bigarrena da Castejonen dauden totalen eri zen bi ziklo kombinatuko zentralak. Hor dago zerrenda guztia, gehienak daude Bizkaian, bitu hemen bosgarrena adibidez da Edar Galindo, edar da ura tratatzeko garaztegia, eta, holako analiziak, kasu honetan, markatu gorka agertzen dira, lehenengo 25 eta lehenengo 25 daukate WENFI horren 178. Inpaktu osoaren 180. Egia esan, informazio gehiago taula hau eta beste komentario batzuk daude Kopoleko webgunean daukagu post asko ditugu eta horietako bat da, justu honi buruz, hemen dago, salpenak eta bar, kuriositatea baldin badauka, ekopol.eus hor bilatzen, kuskusiatzen aurkituko duzu. Hau da, bigarren pausua, eta, orduan, horrela, adibidez, posible da, beste visualizazio honetara heltzea, hemen daukazue, kontua da, nola banatzen dira orduan EPRTR-ren inpaktu guztiak Europan adierazle bakarra erabiltzen badugu, orduan, grafika honetara heltzen gara, ezta? Egia esan ikusti dut hemen ez da oso ondo... Zabalik? Orduan, adibidez, kasu honetan, Alemaniak eramaten du 5 bat, gitxi gura bera, gero daukagu Polonia, Espainia 7, eta jarduera sektoren arabera, sailkapenean daukagu, gehiena, inpaktu gehiena eramaten duela energia sektorea, baina baita hori industria minerala, hemen daukagu metalgintza, altzairegintza eta bar, holako analiziak egin daitezke. Ez esanguratxo da, energia sektoreak hori 170 daukala markatu. Herrialden artean oso banatuta dago eta Alemanian parte importante bat. Baina, hori bukatuta, horrekin puntu horretara justu egon ginean, heldu ginean justu lehenengo artikulua argitaratu genuenean, baina lehen esan dugunez, EPRTR-en daude bakarrik instalazio handiko
isurketen inpaktuak, eta gainera, bakarrik muga bat gainditzen badira. Eta egia esan, benetako inpaktuak askoz handiagoak dira. Orduan, inpaktu horietatik kanpo geratzen da adibidez, garraio sektorean gertatzen diren isurketa difusoak. Edo zer gertatzen da adibidez erekinetan. Gure erekinetan, tximenetatik isuriak ere ateratzen dira. Olako isuri difusoen inpaktuak kalkulatzeko badaukagu beste datu iturri bat, eta da CAMS datu basea. CAMS da Copernicus Atmosphere Monitoring Service, da Europako Batasunak bultzatutako monitorizazio zerbitzu bat, eta horren barruan hauek neurketa batzuk egiten dituzte sateliten bidez, gero beste estimazio batzuk, kalkulu batzuk, eta periodikoki urtero hainbat kutsatzaileren isurketa difusoak airera bakarrik kalkulatzen dituzte. EPRTR-en agertzen diren isurketak dira airera, lurrera eta lurretara. Eta CAMS-en bakarrik daude isurketa difusoak, eta sartutako kutsatzaileak dira EPRTR-en zeudenak baina askoz gitxiago. Lehen esan dugu EPRTR-en zeudela iaia 80 eta CAMS-en bakarrik 10 daude, baina egia esan dira nagusiak, kutsatzaile nagusiak, bakarrik airera, eta gainera, isurketa difuso horien bidez, printzipioz, EPRTR-tik kanpo geratzen diren isurketa asko, barneratzen dira. Referentziarako, gitxi gora bera EPRTR-ek sortutako inpaktua da, gitxi gora bera CAMS-en bidez kalkulatzen danaren laurden bat. Eta gainera, printzipioz, EPRTR-en ez zeuden inpaktu asko, adibidez garraioarena, nekazaritzarena, gero ikusiko du. Orduan, horrengo pausua izan zen, hori, datu base hori prozesatzea. Eta hau da emaitza. Difusoak direnez, isurketa horiek lurralde osoan barreiatuta daude, pesela handi baten bidez, horiek puntuak dira, baina dira lokitxo txikiak dauka 5 kilometroko aldea, eta, orduan, datu horiek urtero grabatuta daude kutsatzaile hauentzako, NOx, sulfuro dioxidoa, karbono monoxidoa, amonia, partikulak, PM10 eta PM2,5, NMVOC direlakoak, metano gabeko konposatu organiko lurrunkorrak, eta berotegi efektuko nagusiak, CO2 eta metanoa. Orduan, guk egin duguna da, datu horiek, horientzako, gero, datu horiek, sailkatuta daude, beste alde batetik, kutsatzaileentzako, baina gero sektoreka ere. Orduan, inpaktu guztiak kalkulatu, inpaktu kategoria guztientzako normalizatu, ponderatu eta gehitu, orduan, honetara heltzen gara, baina aldi berean posible da sektore bakoitzeko eta kutsatzaile bakoitzeko ekarpena kalkulatzea eta baita inpaktu kategoria bakoitzea. Dinot, informazio pilo geratzen dela. Eta esanguratzo, ikusten hau da CAMS eremua, eta hemen zer ikusten da, Europan ez dagoela antropizatuta ez dagoen gunerik. Hori da, ikusten da narengo gauza. Eta hemen ikusten dira, adibidez, itzaz errepideak, izugarria da, hau da, koloreen eskala da logaritmikoa, baina ikusten dut adibidez egarria dela, puntutxo horiek hemen ipar itxasoan dira petrolio eta gaza erauzteko plataformak, eta hau da, Espainia bazia da, baina ikusten duzuenez, inpaktuen ikuspegitik hemen ez dago
bat ere utzunerik, guztiz beteta dago, pero horretara itzuliko gara. Bale, hau da... Hala ere, konparatuta beste herrialde batzukin, tono gorrizkagoa dukatenak, Alemania tarteko. Alemania, Frantzia, Herbeerak ere, bale? Justu, biztaratze hau, oraindik ez dago eskuragarri web horrian, baina laizter izango du, bale? Hau eta, bueno, honen nolabait desglosea. Bale. Magreben zer diratzen hain gorria Magre gaza, zer da? Ikusi beharko genuke. Honetan ez da ikusten, baina ikus daiteke. Gero agian besteren batean ikusiko dugu. Bale? Eta hau da, baina informazio hau geolokalizatuta dago, baina gero batu daiteke herri mailan, herrialde mailan, erkidego mailan, provintzia mailan, sektore, bai, analiziak egin daitezke, baina hau da, ikuste... Udalerri mailan ere. Eta Euskal Herriako udalerri mailan ere badaukagu prozesatuta gero ikusiko dugu. Aplentzia ere. Aplentzia ere, bai. Aplentzia badatuak zuek komentatuko ditu. Zuek ikusteko. Orduan hemen zer ikusten da? Ba hemen ikusten da adibidez, kutsatxaren ikuspegitik, kutsatxaren nagusia dela CO2, bai? Aiko, barkatu. Horretarako zabalduko dut berriro. Beritone, sakatzen badut, CO2 inpaktua dauka, inpaktua batez ere klima aldaketan, marroia, bai? Baina zein sektoretan, energia, garraioa, hemen industria daukagu, eta behan, peskatxo bat nekazaritza, eta hau da mundakinen tratamendua, bale? Hau da adibidez, biztaratze bat, bale? Adibidez, garraioa dago laranjan, bai, hortxe, eta hori eperreterren ez da ikusten. Bai, baina kamsen bai. Eperreterren bakarrik kontuan hartzen zen industria non dago, industria dago hemen, bale? Justu, laukitxo hau, eta ez hori guztia baizik eta horren barruan instalazio handien inpaktua. Horren barruan dago instalazio handien inpaktua bakarrik kutsatzaile horietan, baina baita industria txikien isurketa difusoa. Lehen kalkuluak egiten dituzte, bale? Eta, bueno, zer gehiago... Hori energia sektorean da. Bale, hau da, energia sektorea, eta, bueno, energia sektorean, inpaktuan handik dator, CO2 isurketak, baina hemen ere daukagu PM material partikulatua, bale? Batez ere hori, material, bueno, ikusten da, oso kezkatuta gaude CO2arekin, baina bitu goia, material partikulatua, inpaktuen ikuspegitik oso ondia eta oso larria da. Material partikulatuak ez dauka eraginik klima aldaketan, baina osasunean, toxikotasunean oso larria da. Eta horreko 36 inguru da. Eta, bueno, holako biztaratzeak, baliagarriak dira, informazioa ikusteko, ezta? Orduan hau da beste biztaratzen